moralida Unai Lekerika. Pilotanoakoa den probatzen. Aurreko batean, Bilabonako gasolindegi batean topo egin nuen Unai Lekerikarekin, eta Tolosan diardu pilota zesta irakasle. Bai, hor aukeri suerte bako. Ba, ikastolako gaztetxuekin, bueno, astapen moduko fase baten, ba, zesta irakasle moduen. Eta, bueno, baduko honek zer erakutzi egiz izan, eta gustora ibili dala bentzetot. Eta Tolosako hainbat ikasle gaur hemen armaietan dauzkagu. Ara. Maixua ikustera etorrita. Lehen da biziko tantoa, eraman Baskek, pilota erra du Barandikak moztu. Erkiolaran, osko sartzailea da. Errebotea, Xabi. Ongi jan. Lekerika. Eta ikusten da, bikote urdinek atadamente lotia. Moteltxu edala. Eman egin behar zaio honi. Errebotera altzeko. Zortzi terditik atzera Baske, galera ez da heldu. Arro, ongi utxia. Kres! Venga! Motz geratu zaio. Ez du errebotea zerik izan. Aurrelari garnikarrak. Bat eta utx. Bien chanze. Zatikote gorra osotzen dute. Janek eta tibok, eh? Bai, ikote zendu osatzen dabe. Alkar oso ondo ezagutzen die partidu mordo bat jokatuteko edi alkarreaz. Eta komunikatzaile onak alkarrekin, ba, berro asko itxen dabe, eta kantxan izladatzen da hori. Ea zabitzu! Ongi sartu da hor Barandika atzera, eutxi Baskek. Amaikatik. Lapurtarra. Olaren. Hormabikoa zoragarria, jo. Oso zaietxetik egindako jokaldia izan da. Oraindik pilota berri dago. Oraindik eskapada hartzen du eta zeinen erki baliatu duen. Legezarreko ipareta albotik indekua. Normalien, ba, zesta puntan goitxik berai posturaz, ba, goitxik bera itzen dan. Jokaldi bat izeten da, baina, bueno, kasu honetan, eskapadia aprobetxeute. Tanto edarra indau, Olaranek. Ai! Hora joan zaio. Lekerikari. Iru eta u. Momentuz, bikote korrize. Otz moduen ikusten dala esaleik, ez da? Horrein di partidan sartu gabe. Gaurko emaitzari erreparatuko diogu partida bukaeran, baina oso-oso garrantzitsua izan daiteke. Gertaliteke. Zortzina puntuko berdinketa irukoitz bat. Eta alakorik balitz, tantoa beraz, orokorrak balioko luke. Ez elkarren arteko bakarrik. Hala, zer egin duen orain. Baske, ustekabean harrapatu nahi izan du Barandika, baina ez duen gainatu. Hausart, eh? Oso hausart, baina ez da hue ziurtasun handia ez bota pelotak adia. Lekerika! Amaika terditik eskuman, ongi Baske. Barandika. Errebote ona. Baske behoz ondo atzetik aurrera etorri eta osen eskatu dugu pelotia. Eskatu Lekerikak. Baske. Bezaka. Tantoko horra. Venga,
Lekerika sartzeko asmoa zuen, azken unean ez duain argi ikusi, ez esan dio Xabiri, alegia eu molda adi, baina ez du erreboteatzen asmatu. Barandik, eta lau eta huts aurretik, Olaran eta Baske eta askoz erosoago ikusten ditu. Bai, eta aparte ikusten da, ba, bikote gorrixe, pelota honekin ez dauela eroso, ez? Lane askoen bierreko peloti eda, eurepe mingitxi itxen dabe. Pelota honekin, eta bikote urdina ikusten da. Hasiera on bat emoten, eta bikote gorrixe momentuz deseroso. Ja, gleatu, gleatu, olsun. Haide, lasai. Haide, aurrera. Lekerika. Zer, boi. Atzera hola. Libre, libre. Ari! Unai! Hilo! Eskuinez! Arrezare! Arrezare! Protestaren bat izan da, Ionik Arbik, zidu lehen dabiziko gotean. Bai, eupe lehen dokontien izan dala usteot. Gero, horrengo eta lolaran egus egindu. Ez dut altzalea, inola ere. Osondo, arrezare bina. Sartzalea hundia baizik eta, bueno, aurrelaria biak dira, batzukoki. Oso indartsuak eta ongi prestatuak eta sartzaileak eta defentsa hundikoak. Bai, batez be defentsa hundikoak, ez? Bueno, gero erasorako orduen badauk ez desberdintasun batzuk. Ba, ikuste oso eraso korra dala Olaran, Xabi bai, baina Olaranek beste puntotxu badauke. Baina fizikoki bisek oso fresko heltzen die. Ikusin bihar Xabi zelan dauen. Baina gaitasun hundiko pelotari bidia. Bat eta lau. Bila urantzera. Gorrien pilota kantxara, lehen bizi baldi. Venga, venga, zendun bitxagu, eh? La berbetan, ba. Venga, sabia, zentu baino eskapaden, eh? Bai. Arantikaren lehen sakea. Eta ia, egin bikote gorrisek, pelota aldaketa honekin. Asmatu eta partidu itxuratzen da ben. Eta ekimena hartzen duten, orain arte. Sale, sale, sale! Hume batez ere ez dute lortu eta. Ea, gora! Azte pilota eraman duen, urrundi joan da. Libre, libre, libre! Ekerika. Ama bitarditik eskuma. Torri! Aire! Ja, behin gogor. Oz ondo zabi. De la plaz, tranquil, de la plaz. Besan. Zut! Ue! Erreboterako utzi behar. Tartu nahi zuen baina. Pumpa gora Barandika, zazpiterditik eskuma zatzera. Arro, arro, lekerikak. Berritere agintzera pasatu dira, urdina. Bai, Baskek amen, beran errebesaz peloti asko atzeratzen dau, eta atzeko kuadruetan peloti hartu ezkero, urrun gelditzen da men frontize. Atzera Barandikak. Nimoa! Dik! Hapa nau! Jaitxi unaik bikain! Eta tantoa gorri! Erori egin zaio! Jan Olarani eldu eginda, baina... Bala, Jimo! Etzen, jota erraza. Horratzelariaren... Venga, Xabi horre, birro, baina, venga! Eta Xabi berabe oso ondo horre. Bea, ormara, venga, ormara, kampuen dau, kampuen dau, ezagotze, eta lekerikak esana bete, eta... Horta zein deko tantua. Horren txokoan pausatu du Olaranek, eta Barandikaren kainak ez dira
aski izan pilota horretara heltzeko. Oso ondo utzia. Oso ondo benetan. Hortuzu errepika. Barandikaren sakera. Ezker Borman ongi irten zaio. Ezker Borman. Eta horre zabalera bidean jarri zuen, eta horre... Are metro gehiago egitera behartu du Barandika norantza aldatzera ere bai. Zailtasun gehiegi. Eta hor metro asko dira, azkenien zaki amater ditxik atara eta hirugarren kuadro arte junbizarenean, ba, isi hor, ba, hogeta bost, hogeta mar metroko sprint bat bihar izeten da, eta ondo bota ezkero oso zaia izeten da, eltzia. Bolaran barrura luze, bizkain pasa egin du. Oso erremate ona. Azken biak txokoan egindakoak izan dira, baina elkarren antzik batzen egabeak, aurrekoa oso pausatua, oraingoan berriz, ezker hormari paraleloki, baina eman egin dio eta pasa egin du. Bagon dizira, ma. Badu gizke. Espazio libriak oso ondo topetan dabil momentuz. Olaran eta aprobetsa guaz, Gernikeko frontoian luzeria. A ver, la hostia, así no puedes agar, la hostia. Ondo dabil. Estaba así. Bueno, va Lekerika protestan, pilota hori ezin goela ondo, larrua arrotua edo ebakiren batekin edo izango du nonbait. Eta baimen amotzu esak. Uno más, ha dicho. Eta, bueno, tanto bat gehiago. Jokatzeko baimena eman die pilota honekin epaileak. Esta, askotan entzuten hori. Bai, neuri ere bitxia iruditu zait. Olakuen, egoten da pelotia. Edo osorik, edo apurtita. Zorri, Xabi! Eire hor, ea aire! Ea behien gor! Zare! Lasa, ipazeru! Bistoke? Bai! Behartu galanta eman dio, baina ongi, Lekerika. Atzera. Ama biter ditik. Ongi. Iakoa. Erra zeldu da hor Barandika. Berak aukera. Txitsakaren bila. Era mamasken. Beste aukera bat. Ongi jartzen bada. Ongi jarri da. Moztu eta bikain bukatu du. Atzean ere zulo ikaragarria zegoen. Baskere aurrera joan abaitzen. Baina. Naiz eta biak gainean izan. Oso ongi. Biurritutakoa izan da, oso ongi moztu du ezker Borman, ezin hobeki sartu du. Antes también estaba así. Eta orain esaten ari zaio epaileari, lehen ere gaizti zegoen hau. Ikuste dut Lekerikak arrazoi daukela, pelotia azkenean, tantu bat gehiago itxeko. Ez da egoten, edo aportu egoten da, edo aportu barik egoten da. Eta Lekerikak egin da, nire ustez, arrazoiaz. Vamos, Venga, va, pasen biako, va. Iru eta sei. Horre, taktikak sartzen dira, jokoan, jakina. Oh, Xabior, berri. Bakoitzak bere pilota baliatu nahi izaten du. Denaren normalean pilota bizia komeni zaionari kalte handiago egiten dio. Orain urdinek atera behar dutena berriz ere motena izango da. Eta normalean pilota erretiratu behar izatea bizia garen jenaren zat izaten da kalte gara. Bai hori da, partidua ziren esan dugu moduen bakotxak beran estrategizie eta jokatzeko eri eduke. Eta ez da izeten erretzabe kegetie iparrik galdu barik. Hor askotan, ba bueno, pertsoniek psikologikoki beran honetik urteten dau. Baina Lekerikak hor gaitasune aparteku duke, eta hau mutu jau, kexau bidanien, kexau itxen da, eta azarratu bidanien, azarratu. Eta uste dut hori, ba. Beran nortasun aparte dela, eta... Eta nese deitxote. Zazpi eta iru. Urdinen pilota, kantxara berria. Beraz... Horain arte atera izan dutena, ez dago jokatzen jarraitzeko moduan eta. Zerlo, venga, zerlo, atento, Xabier! Larruan eta erretiratu egin behar izan dute.
Olaranen sakea. Gora. Ez du asmatu hor barandikak. Venga, gora! Seitzer ditik pasatutako pilota zuen ezin baliatu. Azpiazpitik baske gatzera, ezker horman sartu gainera. Ikain. Eta nagusitzen ari dira. Jokoan gehiago izaten ari dira. Piloteoak gehienak mendean hartzen dituzte. Eta Olaranek... Hau, lasterka etortzen da atzera, sakea ateratzeko. Honek askoz naia gozuen etenik egin beharrik ez izatea, baina lauretako batek eskatzen baldin badu, egin beharra dago. Zortzigarren tantora iritsia gara eta. Eta norro, te du ba ondoan, ane burua mendiarazek. Javier Urrutia daukat aldamenean, bera Toledokoa da eta zesta puntan jokatzen du. Javier, buenas noches. Gabon, como es que un toledano acaba jugando a zesta punta? Se vive aquí en Guernica, me animó y vine a ver un partido, me gustó y empecé a jugar. Empezaste a jugar a los 7 años, si no me equivoco. Sí, y hasta ahora. ¿Y ahora estás inscrito en la pelota escuela de Martiña? Sí, juego ahora por Martiña, al principio en Guernica, pero no estaba a gusto y me vine aquí a Martiña. ¿Y juegan los campeonatos de aquí? Que, ¿cuántos kilómetros hay desde allí? 500 kilómetros tenemos hasta venir. Pues 500 kilómetros de ida y vuelta. Alguien tendrá que pagar la gasolina, Javier. Sí, mi ama es la que trabaja y mi aita se dedica a traerme y todo. Pues sigue así, es que ricasco. Ay, suri. Javier, va, hemenche Javier en testigantza. Mila kilómetro egiten ditu partida jokatu behar duen oro. Eta momentuz gainera Bizkaiko txapeldun ordea dugu. Eta Bizkaiko txapelketak jokatu behar izatuen duen bakoitzean, ba, 10.000 kilometro egin behar izatuen dit. 10 partida, 10.000 kilometro. Erra, jutaldixa. Meritxu makala ez daukia. Ez hori xe. Ez hori xe. Bukarai batean aipatzen duen. Raimundo Blanco Errai eskuz jokatzen zuen Quintanartarra, Quintanar de la Sierra, Burgosko provintzian, zenbat kilometro egin behar izan zituen gazte-gaztetatik, gero entrenamentu bakoitzerako, partidetarako, gero Logroñora bildu zen, baina kilometro asko egindakoak, baina ona marka da, eta bueno, palaz ere badaude zenbait pilotari oso urrundik etorri behar izaten zutenak, behon daiena. Naia hoenuke, Javier Urrutiak. Bien. Aurrerako aukerari gizango balutzuk, gainera, Martiñarra izan ezagutzen duzu. Eta polito jokatzen duela. Bai, polito ez, oso polito. Gerten da ez, ba, bueno, Kristo maitxasune duke kirol honekiko, eta hori kantxan igerri izan da. Eta mutiko hau, ba, bueno, zazpi urtetatik dabil jokatzen. Eta proiektsina hondiko pelotari bat da, lotzabaku oso gainera. Eta nik usteot, beran abizena entzungo dugule urtetxo batzuk barru. Bueno, ea egia den. Ea egia den, orain gainera unibertsitate garaia atorkio eta... Kasu! Aire! Gerturatu nahi luke. Distantzia horiek murriztu nahi dituzke. Jarraituko dugu mutiko honen ibilbidea. Iota zaila sartu du hor barandikak. Ea orain, etenaldi osteko tanto honetan zer gertatzen den. Erreakzionatzen hasi beharra daukate gorriek. Bai, ia deskantzuek, mesedein eta vitaminazio batzuk hartzen da bezan. Piskat, kanpotik ikusitxe, Xavier. Itzalitxe edo piskat amateute, edo apal, jokatzen da bizela esan lehike. Eurek dizena moduko ikizen da. Bai, ez dute orain dike berez daukaten katzori transmititu. Ez, baina, Xavi! Eutzi bakarrik, eh? Ondo! Ez zuen hor gehiago egiterik, eutzi. Ez da sartu bolaran? Dudatan, gelditzu da. Unpagoran, unai. Ia pasatu egin du, zulo hondia geratu da, baina heldu garandika. Eta atzeratu, eh? Bora. Vamos! Seiter ditik jotako errebeskada izan da. Gernikako pilotaleku honek zailtasun erantzi hori badu. Errebotean bora joateko arriskua. Araxe joan zaio. Aurrelari Gernikarrari, hor txegutuen. Ongi gurutzatutako sakea.
Eta bikote gorrixen ikusten da, Lekerika, ekin eta ekin hor dabe, Xabi. Partiduen sartu nahi zen, eta oso ondo beran partetipe, ikusi dau bestiek. Hasiera oso onan ondotziela, eta bikotian eragin kartasun etopetan oso ondo Lekerika horra, gintzen eta gintzen. Dudan, dudan! Zerai, zerai, zerai! Lau eta bederatzi. Zartzen ez duzira gazten, venga, eh? Horria, venga. Baske kaldutakoa. Batzekoak ez, bintxet. Venga, oazen. Bai, Xabi, Xabi oin, eh? La tuya. Xabi, tantuanak, eh? Venga, venga, oazen. Elkar animatzen. Gigernikarrak. Venga, venga, Xabi. Ai, ai, ai. Gara, purrez. Ongi gurutzatua. Bender, ba. Aire! Eien gomor. Aire! Venga, hormara! Hormatik, ongi atera du. Aire! Baske. Dale! Eutxe agarrik! Boi! Eskatu... Eta astindu! Sale! Lapurtarrak! Buena! Boi! Dala plaza! Beste bat! Beia zaitzu! Buena, eh! Aire! Bila dolaran. Venga! Hormadiko hori erdi-erdian utzi du, eta Barandikak oparia estimatu. Bost eta bederatzi. Oso kaskarra izan da olaranen Hormadiko hau, ez da paktere bat ere zabaleratu, eta gero salduta geratu da gainera. Bai, Hormagitxi emondotze, eta ez da bat zabaleratu. Kantxa erditzen hartzen duzunien olako pelota bat, gero preso gelditzen za, eta oso ondo aprobetxau da Xabi gori. Eta zabitzu, gogoratu horre, venga! Bakarrik! Eraman! Eraman pilota zailaskoa jaso du, bai, bai. Atzera zikoala ezinezko eta bueltan oso oso zaila baina eraman. Barandikak ere bai, olaran bila, ongi sartu du. Baina ez du bero, ezker Orman sartzen asmatu. Moz geratu da, jaso Barandikaren aukera, goxo goxo zorak garri utzitakoa. Eskuz egindako oinako baten moduan. Eta eskua ipatu dugularik, ba... Asko bilakingo duzue, pilota zale asko, baina gaur Tolosako behotikar pilotarekoan izan da jaialdia eta partida nagusian favoritoak irabazle pasara handia eman dieta gainera Elordik eta Zabaletak txapeldun ordei, Lasori eta Imatzi, hogeita bi eta zortzi mendean hartu dituzte. Eta Gabon garai hau oso aproposa izaten da pilota zaleak gerturatzeko. Arrasaten nengoan hilaren hogeita bian erabateko beteka da. Halako finalean Bilbon oso giropolita, atzo eguberri egunez Eibarren beteka da. Gaur Gernikan 2000 lagun eta pozgarriak dira kontu hori. Ez taba oso txukuna izan Baskeren jokaldi hau. Ez dakitoen bikote urdina, tantu desberdintasuna gaitxik edo, eskat parkatzen da bizela emoten dau, ziurtasunik barik edo jokaldi sepotatean, eta kontuz eukibiko dabe, bikote gorri xe esnatzen dauela emoten dau, eta honek oso pelotari arriskutzu edie, benetan martxan da bizenean. Bai? Esnatzen ari direla iruditzen zain neuri ere, baina beraiek jarri diete iratzar gailua. Holanda hori, holanda hori. Aukerak ematen ari dira. Baskek gora iotako ura, gero Janek bere burua saldu. Orain Baskek. Sei eta hamar. Hau pasai, venga, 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 basen, venga. Hau, Xabi, venga, guazen, venga!
Arku arrotu. Libre, libre! Erki Moskua. Allez! Passe-le! Bientôt! Barandika, saietxetik, barrura. Ezker Ormaio eta asko zabaleratu da, eta nola bai jaso. Zaila eraman du benetan. Bai, eta Xabi protestak badira. Kejas izen da. Xabi gerak ere protesta egin du, bai, ez dela hori balekotzat ematekoa izan. Oso behartutakoa izan da, eta ez dakit. Ormabikoa saietxetik, heldu egin da Barandika, atzera. Jaso Baskek, eta balekoa, Barandika beste aukera bat. Eta txapara joan zaio. Dena alde zuen, osongi joan da. Eta barra egongo da oin, Xabier? Eta ba, ez dakit. Eskatzeko aukera, badaukate, gainera jokoa dezente aurreratua da. Eta... Piteko deu. Ez dakit, ba, piteuko deu. Ba, madre, Xabier, eso es mala de toda la vida, macho. Ah, baina ez dauka, kexarik egin beharrik, eskatu. Hori iruditzen baldin bazaio, eskatu egin behar du. Bai, eskubide osuen da. Eskatzeko eskubide osoa izanik. Beste kontua litzateke, ez baia agortuta daukagu eta protesta egitea. Baina agortu ez baldin baduzu. Berrikuspena eskatzeko aukera baldin badaukazu. Eta ala izan dela, iruditzen baldin bazaizu, eskatu. Ez protesta egin epaileari, horrek ez dau gainolako zentzuri. Bai, aukeri edaukia, eta gainera, lehenengo zetan azken txapara heltzen gabiz, elitzak aukera txarra eskatzia. Baina, jokoaren hasieran balitz, ba, bueno, esan dezakezu, gero behar bada aukera garbiagoren bat izango da, eta behar raundiagoarekin, eta gerorako utziko dugu, baina ez, ja, 11 eta 6 doaz, eta zergatik ez eskatu, zikina iruditu baldin bazaie. Horain berriz, Lekerikaren errebeskadak ezker hor maio du, eta zabalerako bidea hartu du. Bien. Amabi eta sei. Eta erreakzio txikitzuek ikusi dauzen arren, markagailua beran bidetik doi. Hemen txeuzu errepikapena, eta bai, horri bili da, eroriko ez eroriko, irulau bat pauso eman ditu hor pilota saskian zuela. Ez dakit zer esan. Dik esango neuke, karo, errebizino bat eskatu ezkero, ikusi ez da ben gauzarik ez da bela ikusiko. Orduen izeleike, ba, eure petu die ukitxi ez, esan da Xabikor. Pitauko dau, ez. Ba, bueno, aukera bada eskatzie. Eskatu eta punto. Zalantza danak hor txargituko litzak. Ez da eskatu eta funda. Gai, joan da, hor ez dago horri bueltak ematen ibili beharrik. Un palaster, rompi, baske. Botea hundi, egin botin jota horrek. Barrura, eltu, Lekerika eta atzeratu. Barandika! Moztu. Ez du ezker horren sartu. Eta olaran ikantoa sartzeko songi egin behar dira jokaldia. Gazabi! Eutsi, tigo. Eskumaz, bederatzitik. Zino! Zin izan ditu behartu. Aire! Ez dute elkarrongi ulertu. Errebote egon nahal ere. Aire! Unai! Ez! Gipa kompri! Venga, zai, venga! Bilota garbia galdu du orain. Kumpa goran. Ongi jarrita zegoen. Zamo. Baina, ez du osmatu. Zepa gaf, txibontzen zura. Hala, eta guztiz, bueno, hankasartzeren bat edo beste egindu, galdutakoak biditu, gero pare bat alditan bere burua saldu eta ere bai. Baina, Baskek, ala hundiko pilotaria da, errebesez honek zulo hundiak egiten ditu, eta Gernikako pilotalekuan, eta horrek asko balio du. Ez da beste zenbait bezain egonkorra, izaten ditu, zenbait egun galtzaile xamarri biltzen denak. Gaur nahiko egoki jokatzen ari da, nahiko zuzen. Bai, hasiera oso nahi mondotze, eta zuzen jokatzen. Zuk esan dozu moduen,
RBS-eko jaurtik eta horrekin asko atzeratzen dau pelotia. Oso pelotari luzie da RBS-ez. Eta Gerniken pelota motelaz garrantzitsu da hori. Eta erakusten dabil momentuz. Egin dituzen baita paritxo ere, baina alde handi xamarraekin goaz aspalditik eta tira. Partida dagoenean egonik barkagarriak dira. 217 pilotaka da jo dituzte. Jokatutako 20 15otan pilotakadari gehien Olarane 62, gutxien Baskek 49. Ordu erdi partidak. Sina! Amelio! Gaur! Gainean, Ormadikoa heldu egin da. Eta gero, zoragarri moztutakoa. Esko asmatu barandika. Zelako importantiek dien, amaierak bai, baina hasierak bai, markagailuen. Hasieran, ba, desberdintasuna hundixaz, azten basak altzen, oso katxa izeten da. Maiz eta zeteka jokatu, partidei buelti motia. Eta usteot, ligaskako jardunaldi hauetan, horako ardurak daukezu zenien, beran importante Simon Bijakola, eta bikote gorri ze ez da bilela emoten. No, antes ez da da zin, me has quitado la puerta y no me has dejado ver. Y luego habéis echado, pero luego habéis echado. ¿Me tienes que dar? Sí. ¿Me has sabido? Eta zerre da hor lekerika. Dai, dai, dai. Peloti erakutzi enbidala. Guazen ez abi, guazen. Zatzela uste hor. Alegia jokatzen jarraitzeko moduan dagoen edo ez. Bai, eta pelotia aldatzen da momentuen, bebai. Oin ikusten dugu moduen, emo nein dutzen. Eta itxuri danez, aurretik aldatu dute eta ez di erakutsi. Izen leike, izen leike. Gaur, venga. Ega, Xavier? Venga. Amalau eta zazpi. Joko hau irabaztea oso zail dute, baina sentsazio hobeagoak lortuko alituzte gutxienez bukatzerako. Bai, garantizu izetan da, ondo amaitzi hurrengo, Ba, ikesi, zer egin dozun txarto eta fresko azteko. Kalapraz, jain gara! Abizu, abi! Haide! Venga, gora! Baske, ama bitik errebese. Indartxu. Orko indartxu. Leke. Gara plazina, abe! Gora! Ante, abon, izin jo tape ufo. Ematera jonda. Tu tape ufo, la tu mea gox. Eta gora alde gindio. Zortzi eta malau. Pado? Eta hor, frantzesez, nire gulertzen ez duten arren bakarrizketa baten barkatu ikusten dugu baske. Denak entzuten. Ea, sabiek, inira bat, tanto y tanto las, venga! Sakea, barandikaren zat. Zortzi eta malau. Ea, torri apurate! Eta oraintxe bertan jakinarazi digu mutiloa lankideak, estatistik ez arduratzen denak. Oraindik ez dela pasarik izan. Abaitxu, zelako kasualia da diaz. Ez da askotan ikusten. Ez, ez. Hogeita bi tanto jokatu eta oraindik sake luze egirik ez da izan. Bora, joan zaio. Bederatzi garren tantoa. Gorri entzat. Baskek galdu duen laugarrena. Venga, ba. Eta hau pasen kontue, kanpotik ikusitxe, edo ikus liantzako. Zaki eskentzie, ba, akatza izeleike, baina barrotik benetan, bost pasa bakarrik egin aldo zuzenien, lizentzi hori dukezunien. Rusaute azten badozu partidue, oso inkizun. Latza da, eta latza hue bihurtzen da, aurrien badeukezu, aurkari bat, benetan sakera sartzen dana.
Erreboteko zulotik. Aire! Barandika! Zazki terditik eskuma astindu eta leku txarrean jarri du pilota, ederra pilota gara. Oso ederra ere. Bizi. Ezker hormara. Oinetara. Danak, eh? Gauza zai jarri dizkio. Eta bikote gorritxek, Xavier. Ondino, ez da esan azken berbia. Bikote handia da. Elkar oso ongi ezagutzen dute. Bi bikotek ezagutzen dute elkar oso ongi. Bikote bakoitzeko bikidek eta baita bi bikotek elkarrere. Sale! Eta ea, tanto hau gorriek egiten baldin badute, ia behar bada lehen da biziko aldiz pixka bat estutzen hasteko motiboak izango lituzkete. Olaranek eta bat. Atzera xari. Baska errebese. Lekerika. Banko gontxe, ari! Aire, aire! Zau! Piloteo bikaina, biatzelarien artean. Emilio! Horain erreboterako utzi dute, olaran eskumaz, bumpagoran sartu da, Barandika. Talaplaz, haikin talaplaz! Aire, aire! Azte pilota sartu da. Pelota txarra sartu da bai. Aire! Aire! Lekerika, eskumaz. Olaran ekatzera. Errebote ona. Aire, lasai. Aire, lasai. Aire, aire. Eskumaz lekerik. Tanto gorra doa. Oita bost pilotak da. Kumpagoran. Atzera. Horra kantua. Bazetorren baske, baina lekerikaren eskuinka da horrek. Buruz gain. Pasatu du. Bidartarra. Erra izan da. Tanto gorra jokatu dute. Eta lehen da biziko joko hau. Gordoa. 260 pilotaka da. Eta nik uste alde handia da. Baina nik uste orain arte hain eroso ibili diren hauek. Bueno, ba ez hemen suerte pixka batekin, baina 15.ena lortu dute urdinek. Baina pixka bat estu zen hasiak izango ziren jokin. Bai, bai, bai. Momentitxo baten partidue korapilatzen eta zeu lehen esan dozune, Xavier. Ikote gorrixek erreakzionatu indau, nik usteot bigarren set desberdin bat ikusiko dugula. Ba, izan daiteke, izan daiteke. Berandu xamar esnatu dira, lehen da biziko jokoa irabazteko ez die balio izan, baina bigarren jokoa agian oso desberdina, oso bestelakoa izan daiteke. Ea zer dioskun lekerikak. Unai, erreakzio txiki bat izan duzu hemen amaieran honek bigarren setari begira asko balio du. Bai, hori hasiera txar batukiko lehuztuot, gure joko ez du tope, baina, bueno, azkenengo lau bostantan ikustute gure joko hasi gala topetan, eta, bueno, ikusi azken tantotan horan azken baren berriro, ba, partidea beste itxura dukiko bela. Bigarren airabazi azkero, final erdietan egon gozarete? Bai, ez da, kalkulak ez dute zein, itorraz partidea bazten, eta bigarren eta iruaren airazkuz. Zer egin behar da bigarren setonetan? Ba, nik ustute holanari kendu itzatela, zakin be ez dugu azierte ondo, eta horre hurrin be ia, rematik ondo azierten bau zen, eta bueno, pelota nik ustut ondo gabizela, baina bueno, eurre lai zeik entzitzagu. Eskerrik asko Unai, zorte hon. Bai, zueri. Unai Lekerika, honek gauzak argi ditu. Ez dago matematikei begiratu behar. Irabazi egingo dugu, bigarrena irabazi egingo dugu, eta hirugarrena ere bai. Ba, bere alaxe ikusi al izango dugu, partida bikain eta garrantzitsu honen bigarren jokoa. Lehen da biziko jokoa 15-11 irabazi dute Olaranek eta Baskek Barandika eta Lekerikaren aurka eta puntista izatera iritsi etzen bidean geratu zen
mutiko baten ganagoaz. Araze. Ezagutzen duzue. Araze aurkezpena. Puntista izatera heldu etzen mutikoan, Jon. Nire dekadentziaren onenean uztea erabaki nuelako. Kontuz, eh? Baina bidea urratu genuen, eh? Be, Xabier ez baizen etozen, gure partiden berritan batera, falta izegun oihartzun mediatikoa. Nik sinesten dizut. Eta ondo egite duzu. Nik zesta zegin dituen lagurte. Lagurte luze, ikusten zailo ereziki. Eta jabetu nintzen hane, ekarpen handiago behin niola, zestari baino euskal komediari. Arduan ondoren erabaki nuen, ba, bide horri eustea eta hemen gabiltza. Alde honetan hobeto. Eskerrik asko, Antxon. Zuei, segin. Xabierri esan, urrengo proiektua dela galtzarri txuria moda gartzea, eh? Gustatu zaizio. Jantzi izala berak. Entzun alduzu, Xabier? Entzun dut. Nik Antxonen adina nuenean modan zeuden. Zure adina zuenean modan omen zeuden. Antxon Telleria, puntan jogatutakoa, bai, anaia biak, eta gainera, gaztearako antolatu zuten, alako partida berezi bat, eta gaur kantxan diren bi pilotarirekin, bi gernikarrekin, jokatu zuten, Barandikak Antxon Telleriaekin, eta Julen Telleriak Lekerikarekin, eta partida ira lotutatu genuen, hori izan nuen. Eta kalitatea undiko zestalariak biak edo. Hor, salantzako pelota bat. Bai, eta protestak badira hemen. Nik uste hot goti emotzela Xabi. Ea, gero, irudi argigarririk eskain dezakegun. Hemen berriz, pasatu egin du pilota horren kumpak. Bat eta uko. Ahi los puntos, no? Eta ben pasetan dana da. Abia. Kejas izen die. Olaren eta bazkea. Ahi los puntos. Baina, tantu eurek egin dabe. Hortaz, ez da bezkatu. Dos paez. A ver, ando otra. Eta... Leira. Mucho. Bai, ala. Nik uste dut, baiet. Ja, ikusi baino gehiago sumatu egiten da. Bai, ez da angelu honetatik oso ondo ikusten. Bere ala eskatu du, Olaranek. Malta eskatu du, baina horrez du esan, gelditu. Eta, oazen berrikustera. Ez, jokatzen jarraitu dute, tantua aurkariek egin izan balute. Ziurraski zalantzen txokora etorriko zidatekeen, baina beraien zat izan denez, ba, oraindik hor dute beste tantoren baterako aukera hori. Eta konstante mente gabiz ikusten pelotakin ez da baidak, eh? Dai. Zakera doizan makotxian, ez dakit lekerika, ez da buen gustora. Alde batetik pelotia apurtu alako, edo ez da lagak apurtu. Bestalde, Baskeri Belen esatze, aldatzen danien, abisoen bidala, olagatik da jortze ozer. Joku psikologiko bat izango da, Xabier? Da, tirabiratxoak ikusten ari gara, bai. Ez da, nolako zakarkeriarik izan, baina... Tirabiratxoak bai, ama biter ditik, eskumaz, Lekerika. Eutsi unai. Jaitsi Baskek. Zalgi, Barandika. Zale! Haze pilota sartu du. Emilio! Pelota txarra sartu du bai. Eta orain berak aukera. Ezker horma. Ukitu duenean sekulako ziztu hartu du pilota horrek. Zabalerantz, pana! Gando! Pensaba en casa con la nueva. Pensaba que era la nueva. Bueno, te he dicho. Eta berriz, eh? Arriro. Eta berriz ere gauza berarekin. I, uste nien berria zela eta jalegia sake atera aurretik esaguzu, eh, ze pilota den. Bai. Hoize, pasau da, ez dakit zerek eraginde Davidien kentetan Lekerika. Baina bine eta berriz ari da. Baina bai, errepikatzen bai. Aire! Ire zira! Libre! Ama biter ditik. Unai. Bederatzi terditu itzibo. Bera, Zabitzu! Ongi, Barandika. Aile!
Horain honetan oso urrun ikusi du. Eta ustekabean harrapatzen saiatu da, baina ez zaio nahi bezala irten. Aixo, zeiu, zeiu. Bi eta bat gorriak aurretik. Zabi, zaki, luzatat, dio. Bozak egu usta, bine, zabi. Oso zaila zen, oso urrun zegoen, behira. Iota, gelditu ere egin gabe. Hortxe guztu, eh? Bereala jaurti zen saiatu da. Ondo, zabi. Saiatu ez, jaurti bereala egin du, baina ez behar bezan. Ea, tanti, tanti zabitzuare, venga, eh? Olaran bera, txikitzez, xaren ibilitzeko pelotari bat da. Eta, azken tantu honetan egin daben jokaldi hau, sarri itxen dago eta oso ondo menperatzen dago. Eta xareko eskumutur joko horrekin, oso antzeko tasunaldia duen. Xareko postura bat da hori, atxiki modoko bat eitzen dago, hartu bala bota, eta ikusteko benetan ez oiko gauza bat. Kora! Bero, ba horrein olaran ari da hankazulo batzuk egiten. Iru eta bat, eta lenguan aipatu genuen partida hasi aurretik, berotzen aritu zela eskuz, hemen atzeko txokoan, eskuz aritu zela berotzen, eta eskuz ere oso tankera polita zuen. Eta gaur bebardin ibili da, tenizeko pelota batekin. Ara, gaur teniskoarekin. Bai, bai, fronto gizona da hau, eta... Etxean trinketea dute gainera. Eta etxean trinketea dute bai. Eta roto, eh? Venga, bingo asun, bingo! Eta lekerik aur dabil, eh? Mesuek bota, eta bota, eta bota, eta bota. Eta pasauleik, partidutik urtetie, topetie, bai. Hori, politxera kirolien ikusi itxen da kirolien. Futboleko urtengo mundialen, beh, askotan ikusi da hori. Ikusi da benantzako. Eta... Eta ia, ze errak zinio duken, bikote urdinak. Ez! Luzegia, lehenbizikoa. Ondo. Horre lengue, binga, zabi, binga. Eta hau bitxia da. Ez bigarrena izan da. Hai aurretik beste bat izan da. Baina alata guztiz, bigarren jokoan iru eta bat doaz, eta oraindik bi pasa besterik ez. Biak, barandikaren. Eta orain bi segidan. Horixe bai ez dela komeni. Ez, oparitxo bat izan da gainera hori. Bi eta iru. Bueno, ben. Eta orain, paske bera, epailearen gana. Pilota. Eskatu dio, pilota bat. Eskatu dio. Aurrez ateratakoarekin batera probatu du. Eta... Horain bai, horain jakinarazi diete gorriei ze pilota atera duten. Urdinak beraien pilotarekin ez du behar bezala ezker horban sartu. Atzera barandikak, olaran! Bas! Pasatu dindu. Oto behartuta. Atzera lekerika. Paske! Aire! Ongi barandika. Ue! Aire! Aire! Venga! Ez du ukitu, balekoa bera zerrebote hau. Zena basket! Zerrebote indartsua eskumaz barandikak, ongi! Aire! Lapurtarra. Behar beste arrotu. Horein bai. Lekerika. Pine pilotarekin austea zailagoa da. Eta paske bada pelotari impulsibo moduko bat. Baina momentuz beran lekuen eta tranquil ikusten dugu langilea eta urten bari partidutek. Ai! Erreboteko zulotik lekerika.
Tanto gorra. Oita zazpi pilotaka da. Agineta la plaz. Are, ontsia, ontsia, ontsia. Are, txibo. Gora joan zaio. Baskeri. Bost galdutako ditu. Bera. Pilotari gehien galdutakoa. Oraingoz, hiru. Olaranek, bi Lekerikak, hiru Barandikak ere. Venga, ba. Lau eta bi. Hogeita zortzi pilotaka da izan dira. Azken tantoan. Eta oingaz fase baten, partidu hasi dela, 51 minutu. Basaudia, eta fiziku eta erresistentzia indarrien sartuko du. Baske ikusten da, oikue baino abiatura gitxia emoten pelotiai. Ez dakit zega itxi dan, baina estadistika ditu. Pelotako partidu baten, 45 minutu eta ikusiko dugu pelotarixek fizikoki zelan erantzuten da ben. Celui te lâche pas. Perrogeita ama bi minutu terdi. Partida 300 eta 40 pilota kada. Manes, uen. Ongi. Gurutzatua, baina luzegia. Eta lehenbiziko pasa. Barandikak bi egin ditu. Jan Olaranek hause bakarrik atera du luzegi. Baiko hau luze bai, baina luzegi. Aire, liur. Daño. Zaila zen bat. Nola eutxe dira. Libre, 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 libre. Eskuin ez orain. Eskatu eta pagora eutxi. Libre, libre, libre. Hormadikoa erki. Erremate oso oso gara izan da azkeneko hau. Oso tantu hona, Olaranek dabena. Barruen, tarte asko, euki dabenaren Lekerika atzien gelditzute. Hierri hotze Xabin ora junko san, eta iparete darra lortu dugu. Benetan bikaina. Aupa, Xabier! Eren egun final erdian aixe nagusitu ziren. Boikoetxea eta Barrenetxea. Galarreta pilotalekuan jokatutako erremonteko final erdian. Eta honen bestez finala erabakita geratu da. Segurola eta Larrañaga izango dituzte aurkari, ane. Bai. Ostegunean final handia. Hori da, Xabier, gaur goizean egin dute materiala aukeraketa, gustora gelditu dira, eta maila handiko partida espero dugu. Bai, horixe. Final dotorea. Eta Euskal Telebista, ikusi ahal izango duzuen oski. Bai. Zale! Gaur, Xabi! Tix! Motz! Eraman! Apan dau! Batxera! Libre, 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 libre! Ez da helduko. Oso, oso, zaila izan du. Hostia! Zai, venga, eh! Ez da heldu. Venga! Ba, ba, eh! Lagundo, prezen biako, eh! Lagundo, prezen biako, eh! Eta ez dakit horra aurreko kamarako kristaltxu ez da laportu. Bai, eh? Gonfepa, gonfepa. Hor pilotak da horrekin alegia. Bai, justu bertara junda eta... Ea, ea, begira. Hauek, kamera horrek, txapapean txokoan dagoen kamera horrek hartutako irudiak dira eta hor ikusi behar genuke. Bai. Hautsi da kristala bai. Moztu. Eta ezin. Baske.
Bosna. Ez da hemen lehen jokoko konturik. Hortxe uzue. Guria, guria. Era bat. Pizza turik. Venga, txapelun, eh? Venga, venga. Venga. Pasen behako, edo, zera. Aitxi, bo, zibia, zibia, zibia. Ondo janda be, pelota hori xe, gabonetan. Zeke hori. A partida gorra, barandikak. Bostuta egin duen bigarrena, orotara zazpi egin eta bost galdu olaranek. Bederatzi egin eta hiru galdu. Eta barandika fisikoki nabarmentzen den pilotaria da. Esan dugu kilo batzuk galduta etorri dela gaurko honetara. Virus batek pasara handi xamarra eman dio eta oso zorrotz etorri da. Hain partida gogorrean ikusiko dugu nola eusten dion. Hoi baino txispa gutxixea horrekin ikusten ari gara. Baina, ea, iraupenez... Vamos, vamos! Eusten dira? Bai, lekuen ikusten da partidutik ez da urten. Ez da ikusten beste batzutan besteko espiaz eta aurtik eta apurtzai horrekin. Baina... Izaseme gogorra da, Xavier. Eta seguru, haik, asmauko da dela. Zelan urte, holako egora. Hor, pilota zaila zuen. Ez inizan du saskian errenditu. Sei eta bos! Sake bikaina, holarane. Aire, zilo! Paske! Aire! Eta esan bida, holaran, beran lana oso ondo ditzen dauela, eh? Eskutu-eskutuen da bilor, partituen ziar. Baina honezkero beheratzi tanto amaitxutxu aurrian. Eta... Tantu edarra gainera. Aire! Errebesez, haze pilota. Eraman duen hor lekerika. Kompalaster sartu da holaran, tanto otorea doa. Honek merezi luke bukaera honbat. Zazpitik errebesez, Baske. Ez du pasatu. Amelio, pik! Errebotea paueko pilotariaren zat. Gozo, gozo, ama bitar dira. Ongi unai. Ezker romati, pilota zaila atera. Lidu, eh? Zino! Holaran! Aire! Altzeu! Aire! Azera Xabi, erreboteko zulutik, ongi Baske! Aire! Zei! Eta haure, tanto gogorra! Aze pilota sartu duen hor. Ze pelota sartu duen Baske. Kumpalaster sartzeko berantegi zen, eta alere moldatu egin da. Gordoa tanto haure. Bai, lehen esan dugu moduen, minutu hauetatik aurrera, partidue gogortu zungo da. Eta aparte, tanto gogorra jokatzen da. Hogeita hamar pilotak da, orain arteko pilotea duena. Zaire! Zabi! Gora! Aire! Holaran, eskumaz, sartu eta moztu, ikuskarri moztutakoa gainera. Urrundik, baina alere, txapa gaina. Eta ezker urma bikain neurtu ditu. Eta merezitako amaiera bat emondotzetan bai. Tanto erra jokatu dute, intentsitate handikoa, defentsan ere luzimendu handiko pilotak eraman dituzte. Eta azkenean holaranek bukatu. Eta nola, hor lekerika sartu duen hori ikuskarria izan da. Baskek sartu duen hau ere bai, izik izaila. Eta bukaeran begira. Zabalean harrapatu du eta zoragarri moztua. Zazpi eta bost, orain txeutxi behar Gernikarrek. Bea, Xabier, venga! Bai, apurtxu bat aldapan gora ipin izaku bigarren zeta eta partidue bera bebai. Eta eusten ez batzie, ba, ondino aldapan gora ba, ipiniko da partidue. No! Aserre! Bere buruaz, Jan Holaran. Berriña, berriña. Zesura. Deskantzure, eh? Adam, adam, adam.
Descanso, ah, sí, venga. Venga, va. La misma, ¿eh? La vuestra, vas. Merde, la nuestra. Sei eta zazpi. La nuestra, ¿eh? David, bi, ¿eh? Ya saide. Pare, bate, venga. Venga, venga, usando toda, venga. Venga, torri. Voy. Mucho. Ongi, lekerika. Aire, tala plastillo. Bueno, rele, gliratzen, ¿eh? Ahí. Esa, voy. Aire, sino. Bi. Voy. Aire, estela. Es. Venga, aprovecho, ya, Turia. Considerar. Barrura, barandica. Aire, voy. Ah. Berak eskatu du. Baina gero ustaiaz jo eta kanporako bidea hartu du pilotak. 8-6. Eta... aurretik segitzen dute oraindik ere. Olaranek eta Baskek gogoratu lehendabiziko jokoa. Beraientzat izan dela, Olaran eta Baskerentzat 15:11. Ane, nor duzu ondoan? Ba, bi protagonista ditut aldamenean, Maialen Aldazabal eta Eneritz Lizardi, gabon bioi. Gabon. Eta gaur albiste hon baten berri ematera gatoz, ezta? Emakumen Winter Seriesaren berri. Eta hemen txek kartelean ikusi dezakegu, Women Winter Series izena jarri diotela. Maialen, noiztik nora jokatuko da? Otzaian 8:07 hasiko da Durangon, eta 3 aste izango di totali. Lehenengo bi astitan semifinalak jolastuko di, azkenengune finalak. Lau jardun aldi, zenbat bikote, hiru jardun aldi, lau bikote, ez da, Enerit? Bai, hori da, ez. Lehenengo semifinalean bi pareja aurka, eta irabazten dena finalea, eta bigarren astelenean ba, berdin. Eta azkenean ba, bi irabazleak, azkeneko astelenean, alkar kontra jokauko gue, eta ba, honenak irabaziko dugu. Orain arte hemen Gernikan aritu gara, orain aldatu egingo dugu tokiz, ez da? Bai, oingune, Durango izango da, fronto barrixe, baina hontxe barri indongo da, zike oportunade poltxe izango da fronto barrixe nibiltzeko da, jenti animetako ebait Durangora juten. Ba, ezkerrik asko bikote, esan da dago, jarrai dezagune Winter Seriesa luzatzen, emakumezko pilota bultzatzen, eta antxe izango baituzu. Ezkerrik asko. Eskerrik asko zuei. Ale, on est bien, Jean. C'est là qu'il faut remettre. Lizardi eta Aldazabal. Mutrizu harra eta berriatu harra. Bai, hori da, berritxu harra, Maialen. Eta... Même si j'en ai pas, ikon gai, usan dut. Oskarria. Emakumezkoen neguko txapelketa hori. Eta, bestalde, justura joango gara. Durangoko ezkurdi pilotaleku berritura ere. Oso dotore geratu gomendu. Bai, zoragarri, nik ikusiot bideo bat hortik. Eta lehen de fronto, eharrazan, 42 metroko frontoia. Eta oin, baltzesko margotu dabe. Eta txartu espan abil, 1.000.000 eta 300.000 euroko... Inbertsio. Inbertsio, hori da. La tuya nueva. Merezida den moduen, la tuya nueva. Guren eskatiak inaugurauko dabe. Bai, guri, eh? De, jondaiela. Nueva, blanca, la blanca. 8:06 aurretik. Olaran eta Baske. Aire. Berriz ere oso ongi gurutzatu. Baska bakarrarekin jarraitzen du Olaranek. Eta errematerako Garrezabi. Aukera handirik ez dio eman. Eta barriro pelota motela ikusten dugu bikote urdinan partetik. Rebotiko zuluan. Eutxi. Aire, boi! Ocho! Zaila sartu du Olaranek, Unai. Ormabikoa txapabera. Segi, ba! Urruti xamar zegoen hor. Segi, pelota osatzen dikamen dio. Segi pilota sartzen. Gatxi porretan. Bale, que ba, eh! Amorru atara dau kanpora hor eta beno ba gaur galtzea oker ondixo marra litzateke. Venga. Barandika eta lekerikarentzat, baina
batez ere eta huts galtzea litzateke garesti ordaintzekoa. Izan ere, gaur bi eta huts amaituko balitz. Olaran eta Baskeia finalaurrekoetarako sailkatuak lirateke 8 punturekin. Eta gero azken jardunaldian Erkiagak eta Zabalak aski lukete beraien partida irabaztea. Gauzak asko zailduak izango lituzkete, gaurko hau galdurik, Barandikak eta Lekerikak. Bai, irabaziko balebe, euren eskuta daukien erantzikizu bat da. Baina galduko balebe, Aritz eta Zabalan partiduan zain egonbiko litzakez. Eta matematikoki litzakez egongo zailtatik. Gogoratu dira, irabaztena partiduako itzeko. Lau puntu lortu txulerikote irabazliek. Bi eta utzi irabazten bada horia. Eta bi eta bat irabazi ezkero, barret, hiru puntu. Dotorea izan da Olaranen ormabiko hau eskuma zorengoa. Allez, encore, un de plus. Un de plus. Point par point. Point par point, on continue. Amaika egindako paueko aurrelariak horietatik lau biparetaz. Horre! Paz! Be aire! Barandika! Aire eta la plaz, eta la plaz! Zuntada bizia, on! Bizoke! Batke! Oi! Eta la plaz, Timo, eta la plaz! Ale, ontsia! Zorre pizket! Aire! Oz ondo! Pelota txarra sartu dugu Barandikak! Oi! Aire, goi sino! Venga, ba! Eutzi hor barren, eh? Aie! Libre! Lekerika! Dimoa! Amabita laurdenetik, errebese! Zeu ez? Jaitzio den taskek! Altze bapurret! Barandika kazera! Bien, txibu! Bien! Ondu, txibu! Aire! Zino! Utxo! Kain! Aire! Venga, Xavier! Xavi! Guzera aile! Eta honen jokatu ez bakarrik, eh? Ikusten da zesta puntan, zenbat berba eitzen dan, dikotien. Pilota zaila eraman du Olaran, xalean erdi trabatuta ere geratu da, baina alere, urrego pilota kadare, eldu egin da mutiko. Ze defentza. Bai, horixe. Eta orain erasorako aukera. Itxakaren bila, luze xamar, baina nahikoa. Oso ondu, janolaren, amaika eta zazpi, aurretik defensan pilota zailak eraman, eta erasolako txantza etorri zaiolarik. Ez zinobek ibukatu. Eira, ze pilota eraman duen, sare digun honekin. Ez dira, lan errazak horiek. Hor geratu da, erdi trabaturik, erdi katigaturik, amaraunean, baina garaiz, ies egin du, eta berak bukatu. Aire! Adu! Lekerika! Mucho! Ze pilota sartu duen orain. Asko jokatzen dabe, Olaran. Afera. Bea gora! Aire, zilo! Zilo! Pas! Baske. Atzien! Barandika! Atzera! Eta tantoa gorri! Asko balio zuen tantonek. Eta oker espan abil, tantuen zier, pasetako esate hotzen Olaranek Baskei. Baina, bipareta botati erabaki dau eta gero atzeko koarro banak libre gelditxu jakos. Eta zaitxo, eh? Horra ze pilota. Bago, oso, bago! Nik horre, eh? Zenia, zetxo, eta gero hemen, Baskei eman dako aukera.
ongi baliatu. Luz egin. Ondo. Irugarrena. Ea, zaitzoin bai, bai, minga, Bai, lehen hor barandikak, tanto bardinien, bi pasa egin arren. Falta izen da hori. Bakarra zenbatzen dan, ja, bigarrena, zuzenean, aurkari entzat izan da tantoa, baina, ura, haiek ez dira, bi pasa zenbatu, han, bakarra bat. Hori da. Bai! Ue! Ue! Eta urten gonekuko lehiak eta honetan, hausi, izango da partidarik pilotea duen. Zer! Bai, partidu oso gogorra ikusten gabez, urrukatu. Benetan, eta gauza askotariko partidua. Horain eskuine zormabikoa urrundik. Amabiter ditik. Lekerikak. Kampora joan da, baina hortzen olaran, Bai, Igerri indotze. Kabizkorra daukez, aparte, pelotari honek. Oso, oso ondo irakurtzen dau partidua. Eta txarto bota ez da benaren gainin egon da. Eta hiru jokoko partidak bat baino gehiago ikusi ditugu, baina 500 pilotak adara iritsitako hori. Bazen orzabi, venga! Buruz ari nahi, baina ez dut uste izan denik orain arte. Eta gaurko honetan, normalean mintzat gaindituko duten langa hori. Ja da, 400 eta 400 bat bat dituzte. Bai, pelota motelaz azkenien tantu asko, asko jokatu da bez, eta pelota motela gori dakarrez. Pelote duen. Aire! Alan gabe, pelotik botateko sartu mida lehenko. Venga! Erki moztutakoa, zepilota eraman duen barandika. Bikaina! Sale, sale, sale! Venga, proetxo, oie! Tala plaz, zain dut tala plaz, ontsi, emari! Aire, gozu! Venga, gora! Tala plaz, tibo, tala plaz! Bizepe? Aire, bestak! Nagaltzeu! Sale! Ue! Rebeskada indartua... Di! Vigor! Ongi olaran... Altzeu! Xabi! Aire, esina! Atzera! Nahi baduk emendago, gesan dio olaran egera mantu, baina barandik arrentzat aukera moztu... Eta tanto! Hor, olaran baskeri esan dio... Nahi baduk emendago! Olaran berak erreboteat du, baina oso ongi joan da hor, pilota horren bila. Barandika, pentsa nondik egin duen errematea, biter ditik edo. Eta izin sartu dago, Bai, eta ez zuen asko falta, ez? Saskimuturra egin ukitzera heldu da. Bai, bai. Dana segian, Edera, bide eta amabi, dena segidan, hori egiten badute, bale dira. Ez da txarra. Horrien pilota kantxan. Hoi! Tala plaz, tibo, tala plaz! Erreboteko zulotik, eutxi bidarteko atzelariak. Hoi! Hoi! Ega horrela! Ez da heldu. Amabi garrera gorrientza! Lehen da biziko jokoan erreakzio berantiarra izan da, gorriena. Aiz haitzu, venga, zinezten gogu, Venga, bostantu. Honetan... Venga. Venga, Tantu, venga, garri dira. Oso ondo esai, venga. Pilota bizia kantxan. Bizia edo bizia goa bintzat. Eta... Sakeak entzen eta asmatzen badu. Bueno, holaren sartzeko garaian. Aiz haitzu, bai, venga, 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 gulitz, venga. Zainklan, baina... Zentzen ez badio, hor, sartu da, alere, behetik sartu eta atzera, eta tantoa, urdin entzat. Eta, aipatzea nahikoa, zentzen ez du asmatu eta olaranek bukatu. Entzun lehen dutzu hor, Xabier, eta sartzailea ungixena ez da narren,
sartzen da momentuen arrisku sortzen dau, bai atzera botata edo aurreko kuadruetan. Eta kontuz eukibida Zakiaz, ze partidue azken txapara eusen dabil, eta hemen Euparisek garestu ordaintzen dira. Amairu eta amar. Osteun eta sei pilotaka da. Eta oker espanabil, zetau olaranek eta bazkek irabaziko balebe, matematikoki, zailkatute dengo litzakaz. Hai, txibo! Agresi zuzua honi, ba? Hau, urdinek egite maldi maute, ja, zortzi punturen jabe lirateke, eta sailkatuta leudeke. Adu! Lekerika! Aire, liurre! Sino. Hemen errebesez punpaboran ezin izan du. Lekerikak eta benetan zailarri zaizkie gauzak. Gaur Donibane Garaziko garabe trinketean partida bi izan dira biak buruz burukoak. Lehen da bizi. Matiu Ospitalek 40 eta 12 menderatu du Eneko Maiz. Beraz, horri esker urrengo Super Prestige txapelketan jokatzeko aukera izango du Ospitalek, eta ondoren Peio Larraldek 40, Patricia Dukasuk 26. Talaplaz, Timo, talaplaz! Ezeke? Aire, aire! Utxo! Laster pilota zaila sartu du barandikak. Aire! Lekerika! Bazke ikusten da hor, pixen bitxartera jokatzen da biela, jarri, eh? Aire, zino! Ez, behia, Zabi! Gatzera, pasa! Zei, eh! Barandikaren egotea! Aire! Behia, Zabi, txuinga! Gora! Aire! Aire! Olarane, gatzera! Aire! Errebotea! Barandikaren zat! Zeiter ditugi laburtu margeratu zaio! Ontxe, aire! Ez, beha, Zabi! Zegi ingo, ez, zegi! Zino! Olaran ez da sartu, baske! Aire! Eta ezker orban jarri du pilota! Pilloko eta utz nagusitu dira Olaran eta baske! Barandika eta Lekerikaren aurka! Barandika eta Lekerika! Gaurko auki eta urs galduri! Gaurko ataka estuan! Osokin jalarrian eta Olaran eta Paske berriz 8 punturen jabe eta finalerdietan hor izango dira.